oso pozik gaude. Ona etortzeatik eta kontzertu hasteko jodeun disko pusketa hau. Eskini nahi nixoke Manes eta Inigoi, Kakintzona irratian programa badak ebe eta benetan oso gauze berezi eta arraintzioen disko zure horrekari panalak diskoe atea zanin. Eta esan zioenin irratixen urte hurren azala, ezin genuen behasi proposauteko egunin eta zakan jun berra dakegu beste baten. Eta orduan gaur beste hainbeste gauzen hartin, horta etorri geha beraz. Zuentzat, merezi uste. Eta ezkerrik asko, beste hori berriz etortzeatik. Txasiak erabat jana zinen ordurako zuaitza aspaldiero ziarren itzalak luze zirauelako.
Ero